Naiz Irratian, bigarren kafea. Egunon guztioi eta ongi etorri bigarren kafera. Atzo pizzaren eguna bazen, gaur lekaleen eguna omen da. Nazio Batuen erakundeak hala erabaki zuen 2018an lekaleak, babarrunak, dilistak, garbantzuak eta jarrak besteak beste omentzeko. Beraz, gora lekaleak. Nola zioten gozate gitarrek, babarrun gorri, odolki, jaza, piper gorri eta berdea, benu ederra. España jaten josek badua dorea, ardi gazta ere gustatzen zaio menbilotuna hobea. Babarrun gorri, olkita, za, piper gorri eta berdea. Gindila eta pepinilloa nahiago ditu ordea. Gindila eta pepinilloa nahiago ditu ordea. Alare, babarrunak, odolkiak, piperrak igual goizegi bazkaltzeko oraindik ezta. Hobe izango dugu efemeridei begira jartzea. Goazen Nobel saridunekin gaurko egunez hil zen Ernesto Teodoro Moneta. Italiar kazetari, abertzale, iraultzaile eta bakezalea 1907ko bakearen Nobel sariduna. Eta Dominic Pier jaio zen, Belgikar elizgizona, 1958ko bakearen Nobel saria. Bihotzeko Europa izeneko kanpaina bultzatu zuen 1959an eta nazioarteko erakunde bat osatu zuen erbestean bizi zirenei laguntzeko. Jaiotza gehiago ere bai, gaurko egunez jaio zen Boris Pasternak, errusiar poeta, eleberrigile eta itzultzailea, 1958ko literaturako Nobel saria. 1913an argitaratu zuen lehen poema bilduma eta handik urte batzutara egintzen ospetsu, Sestra moia zin bizitza nire aizpa poema bildumari esker. Mila 1935 urtetik aurrera ordea, atzerriko idazleen obrak itzultzen jardun zuen, Shakespeare eta Goetherenak nagusiki, eta 1957an Dr. Zivago eleberria argitaratu zuen Italian, Errusian debekatu egin ziotelako. Bere lanak euskaraz irakurtzeko aukera dugu Itxaro Borda, Juan San Martin eta Koldo Izagirreren itzulpenei esker. Goazen beste idazle batekin. Gaurko egunez jaio baitzen Bertolt Brecht idazle eta antzerkigile alemaniarra. Hitlerrek agintea eskuratu zuenean alde egin zuen Alemaniatik. Danimarka, Suedia eta Finlandia iragan eta gero Ameriketara iritsi zen gerratik iesi. Erbestean idatzi zituen obra garrantzitsu ugari, Sezuango gizonona, Puntika jauna eta bere morroia Mati edo Galileoren bizitza. Goibeletan bizi gara, beste gabe hitz egitea zorakeria da. Bekokian zimurrik ez duenak ez du sufritu. Barre egiten duena ez da oraindik notizia izugarria zenteratu. Ez zaio halakoari orain. 1948an itzuli zen Alemaniara eta ekialdeko Berlinen finkatu zen. Bertan Berlinen ensemble antzerki taldea sortu eta zuzendu zuen. Antzerkiaren funtzio didaktikoa nabarmentzen zuen Brechtek, errealismoa, musika eta kantaren bitartez antzerkiak kontzientzia hartzera eraman behar du ikuslea. Joseba Sarrenandiak edo Etxartek, berriro ere Itxaro Bordak, Mikel Laboak idazle euskaldun askok itzuli dute Brechten obra. Baina guk Irati Majuelok 2023an argitaratutako munduko poesia kaieran bildutako olerkiak ditugu gustoko. Zeinen ederra, zuaitz gainean kulunkatzea, baina ez zaitezte zabuka belauniko. Adaburua zer den zuaitzarentzat, horixe behar duzue izan. 100 urtez iluntzero, zuaitzak kulunkatzen du adarra. Bi enbor, bi zuaitz, adar, lehor. Zeruek ere beltz, gaur ere gure gainera dator. Usa dezagun bengoz, baina noiz, gugaren baso arrotz, honetara aspalditu datoz. Zainetan urak izotz, beti otz,
Oreka garrantzitsua da, beraz bi gizonezko idazlea aipatuta aipa ditzagun bi emakume. Lehenengoa, Raicho Iratsuka idazlea, kazetaria, ekintzaile politikoa eta anarkista japoniarra. Seito aldizkaria sortu zuen 1911an emakumeek soilik zuzendutako Japoniako lehenengo literatura aldizkaria. Argitalpenaren lehen edizioan emakumeak animatu zituzten guztiok ezkutuan dugun genioa agerian uztera. Aldizkaria argitaratzeari utzi zioten 1915 urtean, baina Raicho Japoniako mugimendu feministen lidertzen ordurako. 1920 urtean Nagoiako emakumeen lan baldintzei buruzko ikerketa egin zuenean, emakume berrien elkartea sortzea erabaki zuen, Ichikawa Fusae ekintzailearekin batera. 1971 urtean hiltzen arte, mugimendu feministan buru belarri aritu zen, hau bai erreferentea. Milaka lore, ailelelelea, zuaiore, ailelelelea, krabeize rosa, ailelelelea, pranosa loita, ailelelelea, lere, lerelea, le, ailelelelea, lere, lerelea, le, ailelelelea, lere, lerelea, le, ailelelelea, lere, lerelele. Sellamos una salud que emerge de las entrañas. Sellamos sangre dulce que alimente esperanza. Iraza beste nutzi ez gera gutxi, gure garaia da eta hortzak erakutsi. Eta bigarren emakumea, Amalia Holst, 18. mendeko idazle eta feminista alemaniarra. Bere garaiko pedagogia sistema aztertu eta kritikatu zituen. Eta desafio egin zien ilustrazio garaiko hainbat idazleri. Besteak beste, Jean-Jacques Rousseauri. Bizirik zegoela Holst zen bereziki ospetsua izan, baina bere pentsamendua zabaldu eta berrezagutu egin zen 1970ko hamarkadan, berrargitaratu egin baitzituzten. Bere borroka feminista hezkuntzara bideratu zuen batik bat, emakumeek goi-mailako heziketara sarbidea behartzutela defendatu zuen. Emakumezkoentzako liburu edo ikasketa iturri bereziak egin beharrean, jatorrizko iturrietatik ikasteko eskubidea izan behar zutela argudiatu zuen, eta seme-alabak izateko presioari buruz hitz egin zuen. Ez esan baietz, ez esan baietz. Legedi berriak idatziko ditut azaletan, behintzat irakur ditzazun biluzten euzunetan. Aginteak men egiten dizunetan, aurkituko nauzu hemen, izango naizke hemen, ukitzen den gorputz. Eta amaitzeko beste emakume handi bat, 2018ko otsailaren 10ean Maravillas Lambertori eskainitako plaza inauguratu zuten Iruñean, eta bertan egon zen Josefina Maravillasen aizpa. 82 urteren ondoren, bake pixka bat iritsi da gure bihotzetara, esan omen zuen. Larragako Florezika bezala ezagutua 14 urterekin bortxatu eta erail zuten. Orduan Josefinak 7 urte zituen. Maravillas ez ezik, bere aita Vicente ere galdu zuen, fusilatuta. Iruñera joan behar izan zuten. 21 urterekin moja sartu zen, han leio bat ikusi zuelako ongi egiteko, baina kontrakoarekin egin zuen topo. Lehenik tratutxarrak eta gero 14 urtez Pakistanera joatea. Franco hil eta Josefina itzuli egin zen adorez beterik, helburu batekin buruan, aitaren eta arrebaren gorpuzkiak aurkitzea. Mojak ura debekatzen saiatu ziren eta komentuko atea sudurretan ere itxi zioten, eta kalean lo egin behar izan zuen. Hainbeste oinaze eta mespretsuk bere determinazio elikatzeko baino ez zuen balio izan ordea. Nafarroako fusilatuen senideen elkartearen sortzailetako bat izan zen, Paris 365 jantoki sozialean lagundu zuen eta beste kausa batzuekin bat egin zuen. 2022an hiltzen Iruñean. Zer nahi dute aita, zuzenak zuri begira. Zein dira, oiuka mintzo direnak. Ta norbaitek oroituko ditu, eta
Horrela efemeridiak aipatuta gaurko gonbidatuak aurkezteko moduan gaude. Julen Unano etorriko da, Iñigok dioen bezala gure pana. Ez dakit zertaz hitz egingo duen, baina gure euskal eduki sortzaile gustokoenak beti lokatzetan sartzen gaitu. Beraien abestiak gorrotatzen dituzten musikarien zerrendaren bigarren zatia daukatzuekin elkar banatzeko. Eta Jon Esnaola Agirre konpositoreren bisita ere izango dugu. Kataluniako Musikari Gazteen Federazioak musikagile gaztei zuzendutako beka bat eman berri dio eta horren inguruan ariko gara beste bat konturen artean. Bueno, bai, badena musika giroan izan ere nik elkarrizketa akustiko ezberdinak erakutsi nahi dizkizuet. Jam in the Band, El Balkon, Gallery Session, Tiny Desk. Orduan bai, aurrera! Gora lekaleak eta astearteak. Otsaiak 10 ditu eta asteartea da bai. Ongi etorri guztioi bigarren kafera. Zuekin, Julen Goikoetxea hor begoz egunon. Baita zuei ere. Eta zuekin, Eneko Iturbe Otamendi egunon. Egunon. Eta ni Goiuri ez izarandian hau zue. Mundu guztiak dakiela nora doan, hainazkar korrika eta ni hemen gaur ere berriro geldi. Ezin segi abiaduraren aria, baina denek espero dute mireria, eta ni beste egun batez isilik. Denok begira bestearen atarira. San bezala ongi etorri guztioi bigarren kafearen 1125. saiora otsaiak 10 ditu, goizak 10 eta 22 eta gu hementxe txata irakurtzeko pres maite dutak elkarbanatu aurretik, aipatu digute, egunon, gaztiok, egunon, eta gorkak idatzi du, gaur nere egun handia, antzerkia estreinatuko dut, nere pertsonaia Ares Olimpoko gerrako jainkoa. Gaur Bergaran 7:00 izaro bezala egongo naiz. Izaro bezala nola gorka? Aurdun? Ez dakitzen baden bora dara madan hemen. Ez da inorretorriko eta eseri zaitez. Ez dakitzen baden bora dara madan hemen. Ez da inoiz inorretorri eta eseri zaitez. Zorionak Izaro idatzi dute, egia da, atzo iragarri zuela Izarok, batetik diskoa datorrela, Bai, otsaia da. Eta abenduan dator diskoa. Bueno, datorrela da hori. Bai, luze egingo zaigu. Abendua Badator, urruti bai. dago. Diskoa datorrela abenduan, eta bira datorrela, eta kontzertu, estreinako kontzertu berezi bat, urtarriaren 23an. Ia urte bete falta da, eta ja,
badakigu, iragarri du, eta berak plan proposamena egin digu behintzat, eta horrez gain, iragarri du baita ere, aurdun dagoela. Eta entzule finenek jakingo dute honezkero, guk koreografia txiki bat egiten dugula egunero saioa hasteko, eta txatean gure entzulei gustatzen zaiela epaitzea gure koreografia. Gauza gehiago ere epaitzen dituzte, Gaurkoan hauxe jarri diguten nota. Ea. Ongi, pixkat sin mas, baina ongi. Denek egin dezute ongi dantza nahiko minimalista, baina tira. Eta beno, Julenek ere bere txori pausoarekin puntutxo batzuk irabazi ditu. Generalian ongi. Bastante. Hori indiokertzen ez da? Noski baietz, segi entzule maiteak hementxe txatean idazten bazuen maite dutak, eta zuen, nahi duzuena, kritikak eta losintxak eta denetarik guk hemen jarraituko dugu, zen maite dutak elkarbanatu behar ditugu zuekin, eta uste dut, Julen, presta ekarri duzu zurea? Gaur hemendik hasiko gara. Bai. Bai, ondo. Ikusi diot, enekori aurpegian ikusi diot, ui, maite dauta, ai ema, aztu egin zait, ez dut prestatu, eta... Zer, nolako adorpegi, ikasteko da, nolako adorpegi hori, nola jartzen da adorpegi hori. Gero erakutsiko dizut, baina, zer, ez daukazu maite dutik? Bai, badukat, maite dut ez da kasu honetan, baina, bai, inauteriak datoz, eta, men inauteri zale asko dira, gara, nahi duzuen bezala, baina, konturatzen zara ez, akaso urtero, zu nola zaudenaren arabera, ingurua nola daukazunaren arabera, gogo edo ilusio ezberdinarekin bizitzen dira. Guk izan dugu, kuadrilan ohitura urte askoan, igandean batez ere, kuadrila planean etorri, guztiak mozorro berarekin etorri, eta, eguna elkarrekin pasa, gero parrandak bakoitza galduen egin, eta horrela. Gero, hori aldatzen joan zen pixkanaka, kuadrilan ere guri adin bat badaukagu, eta umeak ere etorri ziren, eta batzuk ume planean, bestek ez ume planean umeak bezala ibiltzeko, eta pixka bat gauzak aldatzen joan ziren, eta aurtengoa ere, pixka bat ez dakit nola esan, triste xamar edo dator gure kuadrilan, ze kuadrilako baten bikotea osasun arazo haundiekin dabil, osasun arazo larriekin dabil, eta ez da giro hori egon ez, betikoa mozorroak pentsatu, proposamenak bota ez da giro hori egon, tira, bizitza horrela da, gauzak datozen bezala hartu behar dira, aurten ez dugu kuadrilla plan handirik egingo, etorriko gara Tolosara, eta espero ezagun, datorren urtean gauzak beste modu batera egotea, gauzak hobeto egotea, eta berriz ere, kuadrilla plan horiek berreskuratu alizatea. Baina, astelenean ikusiko zaitugu pailazo zantzita? Hori bai. Pailazo zantzita beti biltzen gara, astelenean arpoia pintatuta. Pailazoak aipatuta bide batez esan behar dugu hementxe Into Jai teatrotik idatzi dugutela esateko maite duta dela Philip Golier pailazoa eta klaun pedagogo handia zendu egin dela pena handia asko maite zaitugu Philip Golier 1000 esker guztiagatik. Bat egiten dugu maite dutanekin. Astia izan duzu pentsatzeko maite duten. Bai, nik pentsatuta ekarri dut, Ez dakit nondik atera dena. Zure aurpegia orduan ez dugu ondo ulertu honeko. Ikusi ez. Bota. Poia galanta dauka. Bota. Ez, nire maite duta da, asteburu honetan, gure kuadriakoak aritu gara, deno, korokorrean, argazkiak bidali, gure aur gineneko argazkiak bidaltzen edo, gure bizitzako hainbat momentutako argazkiak bidaltzen, ezta? Eta horiek denak repasatzen konturatu naiz, ze zoriontsuak garen, ze sortea dudan, nik horrelako lagunak izateko, eta horrelako momentu gehiago bizi nahi ditutela, eta momentu horiek, ahazte zinak izatean nahi dut, ezta? Nola baite, etorkizun batean edo zer gauza gerta baldin baditeke, nik behintzat oinarri hori edukitzeko edo nola itzuli edukitzeko argazki horiek izateko. Julen, uste duzu gure
Gaurko lehenengo gonbidatuari Maite duta galdetzen badiogu preste egongo dela gurekin elkarbanatzeko. Bai, noski bi arrazoiengatik esango nuke bata, lehendabiziko aldi ez duelako, bigarren kafe hartzera datorrelako, eta ikusi duelako, Maite duten dinamika hau nola izaten den. Me bazpa ezu galdetu, Bai, galdetuko diogu. Galdetuko diogu, ez da? Zergatik ez? Egunon, Jon Esnaola. Egunon, keixo. Zer modu zaude? Oso ondo. Zure Maite duta elkarbanatuko duzu gurekin? Bai, inauterin arira esango nuke Maite dudala edo eszena bat dauke dela buruan, dela asteartita patxartze zenan, normalen gau pasa zarrapatzeit, baino sukalde txaragakin jotzea juten naiz urtero, eta gugoran jartzegaz ezen plaza goran, eta da sensazio bat pixkat gorputxarra, baino hona aukezu, eta bakizu hau bukatengo gara, eta hor jotze dunen abanerak eta momentu hoi unkigarria denetatik, hor sentimendu asko elkartzeia, bai. Inauterietako gitarauen programan ikusi dugu zure argazki bat. Hoi da, agertzen zara. Bitan agertzen zara, bai, bat pokatripako zen, eta bestea galtzaundi zertan, bai. Aizu, nik ez dizuet nire Maite duta elkarbanatu aztu egin zait, baina ekarri dut. Nire Maite duta da, zuk sekretu bat gorde behar duzunean, eta ja sekretu hori publiko egiten denean eta ez duzunean gehiago gorde behar. Ez dakizue, zenbat aldiz, ies egin didan irratsaio honetan, Izaroren disko berriak arkitektura izena duela, abenduan estrenatuko dela, aurdun dagoela, oso hilabete gogorrak izan dira niretzako. Oso gogorra bakizu, Eta gu hemen esklusiba edukitzeko, bueno. Ez, bera aritu da, Izaro aritu da lanean, Izaro ari da ume bat eraikitzen, eta ere esango nuke, nik sufritu dudala gehiago, Oso gaizki pasaut eta ja oso pozik nago esan daitekelako aurdun dagoela, eta gainera diskoa badatorrela, arkitektura izena duela, eta oso itxura ona duela. Egin dezakezue, Izaroren sekretuen biktimen elkarte bat. Zu presidente jarri, eta... Ados. Oso ondo. Gustatzen zaiti ideia hori. Bai. Forma emango diogu. Oso ondo. Eta orain bai, hasi egingo gara ofizialki, bigarren kafearen gaurko irratsaioarekin. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Zuaitzen artean galdurik begiradan bizi-bizirik Iaik errepide dira aintzina noa 2008ko martxoan egin zigun lehen bisita Jon Esnaola Agirre konpositoreak bigarren kafean. Txiki-txikitatik musika arnastu izan du inguruan Tolosarrak eta artea impultso batzuk dira. Bezalako lerroburuak utzi zizkigun orduko bisita hartan. Ez dakigu, unean uneko impultsoa jarraituz egin ote duen ordutik onainoko bidea, baina dakiguna da, Kataluniako Musikari Gazteen Federazioak musikagile gazteei zuzendutako beka bat irabazi duela, orain dela asko ez dela. Hori aitzakia bezala hartuta batetik, eta txarangen mundua ondo ezagutzen duen Tolosar bat, inauteri atarian elkarrizketatzeko tentazio hori eutsi izan ezin diogulako bestetik, bigarren kafe hartzera gonbidatu dugu, Jon Esnaola Agirre. Jon, egunon, berriz ere? Egunon, keixo. Zer moduz gara? Oso ondo. Urduri dago Tolosar bat inauterien atarian? Bai, aurten gogo gutxikin harrapatuit lan asko neukalako, baino beti da burun, eta beti astezea trajen bat prestatzen, bestea, ja kalderero ja pasaia, eta atean itzen kalderotan orduan ja, inaiz eta gogo gutxikin harrapatu azkenen berriz gustu hartzea.
Zuk esan duzu, lan asko neukalako, esan zen ezagen daukadalako, baina horrek esan nahi du lanak aurreratu dituzula, eta inauterietan libre zarela. Bueno, pixka bat adela, aurreatzez pixka bat lanak inauteritan lasaiago ibiltzeko, eta inauteritan bakarrik zentaratzeko, eta gero ja berriz lanea, ez da. Ikusi zaitugu aurreko egunetan, jo nolabait ere ez dakit, inauterien atariko aurre denboraldia edo beroketa lanetan ondo, kaldereroen konpartxan ikusi zintugun larun batean, igandean ere Tinkarnatusek eskaini zuen kontzertuan ere bai, zer moduzua girotze hori? Oso ondo, egia esan Tinkarnatusen kontzertua unkigarra izan zen, eta goendik hor burun dabilzkit, eta bideok ikusten, eta abar, egia da ez dala inauteria goendik, baino, bai, ja usaia hartzen da olako kontzertutan, bai. Atzo santzidan Tolosarra ez dan pertsona batek, esaten ari zarete, erabat, lagun talde batean ginen, oraindik ez dela sinauteria, baina orain dela 2 aste festa egin zenuten eta Txaranga kalean zen kartela aurkeztu zelako. Larun batean berriro ere Txaranga kalean eta festa giroak kalderoak zirelako. Uste dut ezin dezuela esan inauteria ez dela hasi. Eta egia esan, pixka bat arrazoia badu, Eta gainera gero luzatzen deu piñatara. Oida. Jokatripakin jutegala jotzea, orduan, gure inauterik luzek izate, ja bai. Yuri, 2024an egiten genituen gure derrigorrezkoak ez, elkarrezketa hasierako ez da? Jon, laizter hasiko gara komposizioaz, bekari buruz hitz egiten, baina badira 2 galdera goiurik egingo dizkizunak eta erakutsiko dizu nola den mekanismoa. Nik 2 galdera botako ditut eta zuk aukeratuko duzu bietako bat erantzuteko. Lehenengo galdera da, orain etorriko balitz zinema zuzendari bat, zure gana, eta esango balizu zure bizitzari buruzko pelikula bat egingo duela. Baina ezin duela kontatu jaio zinenetik orain artekoa. Soilik etapa bat konta dezakela. Galdera da, ea ze etapa aukeratuko zenuken, gero pelikula batean islatuta ikusteko. Hori lehenengo galdera, pelikularena. Eta bigarrena, laburragoa baina agian zaiagoa, ea nola gustatuko litzaizuken izatea zure hileta. Zure funerala. Eta, claro, galtzan diren hileta aipatu dugu, eta agian ideiaren bat baduzu, baina esan bezala zure esku pelikularena edo hiletarena, ea zein erantzun. Guain bota behar dut? Guaintxe. Hiletarena, ingo nuke txarangaz betea, ez nuke ingo Mozart egitezun bezala, ez da errekin bat idatzi, bere errekin bat eta denak negarritea. Ez. Hemen nila nahiko abesti eta utzi ditut, orduan, eta giro honan ikustu txarangatan, orduan giro hoi hartu, eta galtza hondiren hileta bezala, huelta bat eman herritik, txarangakin, eta hoxe, hori ingo nun, bai. Doktore. Neurri gorantzuna inauteriatarira. Soro izen goitia deitzen didate neroni. Bueno, Jon, esan dugu, Kataluniako Musikari Gazteen Federazioak, musikagile gaztei zuzendutako beka bat irabazi duzula, pentsatzen dut horrela beka bat jasotzen diren, eta horrelako gauzak irabazten direnean horbera postuko dela, ezta? Bai, asko postu nintzen, ez nun bat ere espero, olako premiota eta nahiko aktibo izaten naiz, eta aurkezte ditut, baino ezer jasotzeko esperantzetan, baizik eta aktibo hon behar detelako eta kitxo. Eta deitu zidaten, abenduaren 28an, loteriaren egunean, eta Joan Magranek deitu ziten, tribunaleko kide bat, lau zian tribunalen, eta deitu zianen, bera hotxantzun, da esan, bale, hau da, eta oso nervioso jarren nintzen, eta gero behaiekin haitu nintzen hitz egiten pixkat, ze tribunalak momentun erabakizun, lauzian tribunalen, Joan Magrane, Raquel García Tomás, Josep Planels eta Fabia Santopski, eta behaiekin haitu nintzen hitz egiten, aurkeztu nunan ingurun, eta nola ikuste ziaten, eta oso gusto. Horrelakoetan, Jon, ez dakit beka deialdi bat aurkezten denean, eskakizunak edo rekisitoiek egoten dira eta horren arabera sortzen da zerbait, edo izaten dituzu gauzak erdi sortuta kaso beka ezberdinetarako balio dezaketenak. Kasu honetan, behaiek jartzen zuten, beka irabaziko bazenu, 2 obra idatzi behar dituzula. Orduan, bat orkestantzat eta bestea libregoa. Orduan, guk aurkeztu behar genuen batetik memoria bat, aurkezten zergatik aurkezte ginen horrea, eta obra horiek nola izango zian, ezta? Eta gero bestetik, guk konposatutako 3 obra aurkeztu behar genitun, behaiek ikusteko, gure teknikoki, gure kapazitatea konposatzeko, eta, gure estetikak, eta horren inguruan, aukeratzen zituzten 4 konpositore. 100 konpositore aurkeztu zian,
eta Espainian 4. Eta esan beharra dago, 4 horietatik 3 musikenen ikasi deula. Ara. Lan ona indute baintzen. Arroi ona dago Arroi beraz, ona, bai, musikenen. Lanak aurkeztu esaten duzunean, galderak egingo dizkizugu guk ezagintasunetik Jon, ez da dila, ez genuken horrelakorik gaizki hartzea behintzat. Lan aurkeztu esaten duzunean, ze aurkezten da? Lagin musikal bat edo partiturak aurkezten dira? Memorian nik aurkeztu nun idatziz, pixka nundik norakoa izango zen. Partiturarik ez duen aurkeztu, igual pentagraman bat, ola idea oso simple bat ikusteko, baino gehiago zen deskribapenan, ere nundik nora nahi deten jun, ere obretan. Baino benetan ikusten dutena teknikoa da ja idatzi ditugun obrak eta audion bidez, noski biak. Konparaketa hori. Esan duzu, beka honetako eskakizunetan obra bat zela orkestarentzako eta bestea libreago bezala horrelakoetan zer da errazagoa? Ja nolabait ere mugatuta ematen dizutenean edo librean, zer nahiago duzuzuk? Biak berez, baina gauza da prozesua oso ezberdina da, ze mugatua zaudenen ez dezu pentsatu behar gehiagi. Daukezu esatu dizu, orkesta bat daukezu. Orkesta bat entzat idaztikot. Eta kitxo, libreago danen, ja instrumentuen aukeraketa, ja erreflexio bat eskatzen dizu, zergatik aukeratzezu flauta bat eta ez klarinete bat. Zure ideia musikala agian, oboe batekin hobeto transmititu daiteke bioien bidez, baino. Orduan, librego hortan egia da zure espresioa libregoa dela, baino eskatzen dizu gehiago erreflexio bat. Aurkezten duzun memoria horretan, bekara aurkezten zaren aurkezten den memoria horretan, hor jada zehaztu behar duzu, ze instrumentazio erabiliko duzun, hori da nolabait ere oinarria, hori ondo egitea da gakoa. Eskatzen zuten batetik orkestantzat idaztea, hori 5 minutukoa, xuxurlak izendatu detena, eta gero bestea libregoa zen, hori 10 minutu, baino nahi zenuna, o instrumentu bakarlaria edo ensembleantzako. Ensemblea da, talde bat, 3 hasitea 3 pertsonatik, zen esatea 10 edo, ezta? Eta hor ja nik aukeratu nun, flauta, klarinete, biolina, biolontxeloa, pianoa eta perkusioa da oso ensemble ohikoa musika garaikiden. Eta hor nik aurkeztu nun bai. Esan duzu epaimaiko kide batek deitu zizula, ezaguntze zenituen, nortzuk ziren epaimaiko kide horiek? Joan Magrane eta Raquel García Tomasek, guaindala, nire lehenengo urtea musikenen, Raquel García Tomas etorri izan masterclass bat ematea. Eta bertan ezautu nun, eta handik 2 urte eta Joan Magrane ezautu nun bai masterclass baten. Orduan bi hoiek ezautzen ditun. Eta dei hori jaso zenuenean zer esan zizuten? Zer ikusi zioten zure proposamenari aurrera egiteko? Rakelek esan ziten aurrerapen handia ikusi zuela, ze azkenen gure masterclassetan guk behaiei musika erakuste jau eta behaiek kritika bat emate gute edo hobetu behar ditun gauzak. Orduan esan ziten oso kontentu zeola nola lehenengo mailatik, guain masterreko lehenengo mailan nola aldaketa ikusi zula eta horregatik eman zigutela. Alde batetik beka. Esan duzu, 2 obra, alde batetik xuxurlak, obra sinfonikoa, bakoitzaz galdetuko dizugu, kontatu dezakezuneraino, zertan daude, nolakoak diren izango diren, ze forma hartuko duten? Biak, batetik xuxurlek eta besteak oiuen oi hartzun. Eta guain berriki bukatu etena da urpean ulue bai. Orduan denak badaukate hor ahotsarekin zerbait, ezta. Beti izan dut ahotsarekin interesa, baina beti izan da oso hor ondana, nahi gabe sortu etena, baina ez deduki oso presente, baina guain presente gauketze iruditzen zait, kompositora batek ez duela idazten instrumentuarentzat, ze instrumentuak bere limiteak ditu, kaja batek bere limite dauzke, eta ezin du melodia bat sortu, ezta? Eta guk gorputzean limiteak dauzkegu, hau da, eta horrek afektatzeio nolabait instrumentu berari. Orduan, kompositorak ez du idazten instrumentuantzat, kompositorak idazteu instrumentistarentzat, denentzat. Eta orduan, garrantzitsua ikustet ahotsaren presentzia, denak daukagu ahotsa. Eta ahotsa izan daiteke, beste instrumentu bat gehiago, sonoritateak sortzeko besterik gabe, esanahirik gabe, besterik gabe olako erabiliz, edo ja semantikoa izaten hau da, esanahi bat daukenean. Orduan,
hasi naiz pixkanaka ahotsaren presentzia nire obratan haundigoa izaten. Bai, horregatik daukete denak ahotsarekin erlazio hori. Bai. Baina esan duzu ez, ahotsa esaten dugunean ez garela abestutako melodia batez zertan ari, beste baliabide batzuk ere izan daitezkela. Instrumentua da, notak eman ditzazke, edo soinuak inditzazke, beste instrumentu bat bezala. Orduan ez nago pentsatzen esanaia, letra, melodia, baizik eta beste instrumentu gehiago da, edo gure gorputza bai izan daiteke instrumentu korporeo perkusibo bat. Orduan bai, ahotsak bazakit alde hortatik. Okay. Askotan esaten da, idazle baten kasuan, idazle honen bera ikusten da liburu honetan, zure obretan esan daiteke beraz, ahotsa dela zure izaugarri identifikagarria? Hasi da izaten. Lehen hortzeon latente, baino hortxe, eta guain hartu du presentzia. Gero ezakit zer gertatukoan, gero igual aspertuko naiz eta beste zerbait. Azkenen nire obratan bilatzetena da beti experimentazioa eta ez dakiten hori bilatzen. Dakiten hori, ja errepikakorra iruditzen zait naizela, orduan, alde batea uztet. Bai. Horrek esan nahi du, ahotsak presentzia hartu duen horretan, esan nahi du, sortzen duzunean, lehendabizikoa beti ahotsarentzako izango litzateken hori dela, hortik abiatzen zarela, edo ez du zertan horrela izan? Ez, ahotsa da, beste instrumentu bat gehiago, beste sonoritate bat gehiago, izan daiteken bezala, perkusioan golpe bat ematea, esatetu, guain ahotsak biolinan sonoritate honekin ahotsari jartze baiot soinu hau, nik usteet ondo pastatu dezakela, ezta? Bai, ez da gauza bat lehenengo mailakoa, baizik eta gauza bat gehiago esterik ez da. Erraza da hori, erraz egiten duzu hautaketa hori instrumentu bakoitzarentzat zer izan daiteken, eta hau instrumentu horrentzat izan daiteke, hori erraz etortzen zaizu edo buelta asko ematen dizkiezu? Oso intuitiboa naiz konposatzen. Asko pentsatzet, konposatzen hasi baino lehen, buelta asko ematen dizkiot. Oso strukturalista naiz hau da. Paperean minutaje guztia jartzen dut, eta ideia guztik, ideiak botatzen ditut, obra bat baino lehen, eta gero horiek nolabait ordenatu inbar ditut, denak. Eta obrak irauten badu 10 minutu, jarri behar dut, ideia bakoitza nundi joan eta erlaziok sortu. Gero, hoi oso argi auketenen, partituran aurren jartzea eta notak jartzea oso intuitiboa eta oso esango nuke nahiko azkarra naizela. Ez dut gehiagi pentsatzen ze, pentsatzeko ze hori jaindet lehenagotik. Kasu honetan, beka hau jasota egingo dituzun bi obra hauek, badute iraupen aldeti mugarik edo... Bai, orkestanena 5 minutu, nahiko laburra, esango nuke, ze orkesta bat gertatzena, geroz eta hundigoa izan masa instrumentala, geroz eta denbora gehiago behar dezu zure ideia garatzeko, bestela oso labur gatzea. Bestetik, instrumentu bakarralei batentzat luzea itea zailagoa da, ze gauza gehiago behar dituzu sartu ezta. Eta orkestakoak 5 minutu eta besteak 10 minutu. Ensembleentzat. Aukera emango balizute zer nahiago duzu? Muga hori jakitea? Enkargatzen dizunak esatea, halako muga nahi dut edo librean aritzea duzu nahiago? Bueno, nik bita moldatzen naiz, bai. Kasu honetan 5 minutu, nik uste pixkat gehiago izango ala. Baina 6 minututik ez naiz pasako. Prorroga txiki bat duzen dizute, beraz. Jon, irakurri dugu bekaren oinarrien inguruan, nolabait ere, helburu ezberdinen artean badagoela konpositore gazteak orkestarekin harremantzea, bultzatzea. Zer nolako harremana izaten da, orkesta bat eta kompositoreren artekoa? Zaila izaten da, oso zaila izaten da, ze gu oso experimentala gea, gauza berrik nahi ditu probatu, eta beraiek, eta normala ditzen zaite, baina, beraiek nahi dute eseri, jo, taldein, eta ulertzeko da. Eta guna ideuna da, esan, klarinetistai, kendu bokila eta putzi nola, eta etortzia esaten, hau, gizona nahi paken usteko, ez da. Baina, ni saiatzen naiz beti interpretarekin harreman ona izaten, ensaiotik kanpora ere. Goatzen naiz egokin, Euskaiko gazte orkestakin ensaiatu nuren, ensaioa eta gero, beti juten itzen behaiekin zerbait hartzea, eta ze askotan daukeu burun kompositorea dela zerbait, zerutik eroidan gizon bat o emakume bat konposatzena eta hau ez dugu lertzen. Eta gero ikuste dute, beste bat gehiago gehala, buruai emate joula, baina beste bat gehiago gehala, orduan horrek
asko laguntzeu gero behaiek ulertzen eta esaten baitu, gogokin hartzet. Eta nik uste egon kasun asko funtzionatu zula horrek, bai. Harremanak beti izaten dira garrantzitsuak. Galderatxo bat, zalantza bat, kasu horretan zu orkesta baten gana zoazenean kompositore modura, orkestaren zuzendariaren figura interkalatzen da kompositoreren eta orkestaren artean, edo zuk musikariekin duzu? Ez, bai, zuzendariakin bai, eta hori ere zaila izaten da. Ze zuzendariak presentzia asko du, eta berak eman behar du, eta niri gustatzen zait, zuzendariak beak interpretatzea obra eta beak bere egitea. Askotan daude zuzendari asko ez dakitela zer inosondo obra horrekin, eta gelditzeian bakoitzen, buelta emate dute eta zer nahizu hau edo bestea. Eta ez gustatzen zait behaiek ensaiatzea, ordu bat ensaiatzeko, eta beak esateko, hemen hau nahi dut, beak beste hau. Eta gero ni jungo naiz esata baitu, hau eta hau eta hau. Behai esateizkiot, eta gero beak interpretei esateio, edo ni juten naiz zuzenen interpreten gana. Baina, ez zaitena gehiagi gustatzen da, zuzendari horiek ez dakitenen oso ondo, edo ez dutenen gehiagi ikasi, eta ordun gelditzian bakoitzen, buelta emate dute, eta zer, Jon, zer nahizu hor da. Ez, zukin zurea, eta gero nik, eta askotan gauza berrik deskubritzaitu zu, beak esateizu, Nikola pentsatu, eta, Nikola zun pentsatu, baino, zureak gehiago gustatzen zait. Orduan askotan gustatzen zait, behai ekitea. Hori ariketa bat egoa uxatzeko, guztiz desegiteko, eta... Azkenen, momentu bat iristea obra zurea ez dala. Askotan dauket, denbora pasatzenen obra hori ja bere presentzia du, bere izatea du, eta nik ja horrez dut parte hartzen, orduan, hor dago bere presentzia du. Eta obra batek bidea egiten duenean, hau da, orkesta ezberdinek jotzen dutenean, daukan bizitza hori, bilakaera hori aldatzen joango da, ezta? Bai, eta orkestatetik bestea oso ezberdina da, lur obra egok jotzunen 8 minutu irauntzitun, eta Euskadik, Bilboko orkestak 11 minutu, hau da, batek azkarrago intzun. Baina, orduan, tempoak aldatzeia, eta bai. Eta zuzendari batek esan duzuna, interpretazio jakin bat egiten duenean, hor sokatira nolako izaten da ez dakit, zuk zure terrenora eman eduzu gehiago, berak berera nolako izaten da harreman hori? Ego kontua da, azkenen, zuzendarik baukete egoa, beste batzuk ez, Eta azkenen, azkenen jakin behar zu nola gestionatu, nola dan zuzendari hoi, beak zer nahi duen, eta utzi, beak nahi duen hain, utzi, eta beste batzutan ezin dezu utzi. Hoi horrela da, eta olain behar da, orduan, joku da beti, eta ensaio bakoitzeko, misterioa da. Jon, esan dugu, duela gutxi ofizializatu dela, edo eman dizutela beka hori, eperik eta epekontuen inguruan eta nola daude gauzak? Orkestakoa ekainontakoa da. Ekainerako? Bai. Eta hoendik ez naiz hasi, burun dauket, baino lan pilo batekin ibili naiz, eta hoendik ez dit eman denbora hasteko orduan. Urrengo hilen hasiko naiz, buru belarri, 2 hilabetetan idatzi beharko dut, eta urrengo hilabetea, nola nik eskuzi azteten dena, gero ordenagailua pasa behar da, digitalizatu behar da dena, eta gero horretatik parte guztiak eta behar dira, hau da, orkestako zea guztitik, bakoitzeko instrumentu bakoitzaren parteak atea behar dira, orduan horrek denbora deixente eskatzen du, orduan 2 hilabetetan idatzi beharko 5 minutuko obra hau, buruan daukatela, baina nahiko lasai nabil, nahiko lasai nago. Kontrolpean daukazu. Bai, kontrolpean, baina 3 hilabete, Intentxoak izango dira. Zentzu horretan, hasieran entregatu zenuen, bekara aurkeztu zenuen memoria horrek, zenbateraino laguntzen du orain, obra hartzerakoan, helduleku bezala. Bai, guztiz presente dago, bai. Kasu honetan xuxurlak, nahetena dain, da nolabait orkestak esan genezake badaukela volumen bat, fortek egin ditzazkela oso forte eta denak batera, kontrako nahi dut, xuxurlak. Belarrira ingo gara izue bezala xuxurla bat, orkestarekin hori lortu, orduan pianok lortu oso piano izatea, eta orkesta guztiak xuxurlatu beharko du nonbait hitzekin. Poema aukeratu behar dut, oendik, ze poema batekin edetin. Ez dakit nik indako poema batetik hartu,
bat berria sortu, beste artista bati hartu, ezakit, guendik hori pentsatu behar dut. Eta bata ekainerako den bezala, bigarrena... Bestea, irailerako. Irailerako. Bai. Bueno, bai. Oraindik 6 bat hilabete edo geratzen zaizkizu besterako. Uda badago. Udara hor geratzen da. Eta gero ez dakit, horrelakoak entregatzen dituzunean, ez dakit, estreinaldirik izaten den, zu nahi duzun leku eta modura estreinatu alde, nola izaten dira beken kontu hauek? Oiek behaiek jarriko dute, ni Bartzelonara jun beharko naiz aste betez, behaiekin ensaiatzera, eta gero berriz, iraian berriz jun beharko naiz orkestarekin ensaiatzera. Orduan behaiek jartze dute orkesta, behaiek jartze dute estrenaren eguna, guendik ez digute ziurtatu ezer, takiguna da plantilla, ze orkestan zati datzi, baina oraindik ezakigu noiz joan behar garen, eta zer. Eta baina estreinaldi ofizial hori eginda, gustatuko litzaizuke hemen etxe inguruan edo etxeko estreinaldi bat egitea? Beti ondo obrari bizi berri bat ematea, ez da, ze askotan kompositorek gaur egun daukaguna da obra sortze dula behin interpretatua izateko eta gero kitxo. Eta hor geratzen da, orduan egia da oso zaila dela, baina aukera da honen, beti gustu hartze dugu. Hobea izan orkesta, okerragoa, nik beti esatet, gurea interpretatzeko, eta jazta. Hori da. Bueno, oraindik ere 4 minutu badauzkagu, bekaren inguruan aritu gara, esan dugu, inauteri atarian, inauteri zale eta txarangero tolosar bat elkarrizketatuta, derrigorren egin beharreko kaldera batzuk ere badirela. Jon, bere garaian hitz egin genuen, inauterietako musikaren inguruan noiz edo noiz aritu behar dugula luze zabal eta sakon, iritsiko da egun hori. Horrela, galdera orokor bat eginda. Zer dauka txarangen musika, inauterietako musika honek, horrelako arrakasta izateko? Ez dakit, egia da, biribilketa guztik, hau da, sozialetako abesti guztik, kutsua denak nahiko antzekoa dauketela. Eta nik uste dela, bai erritmoa, normalen 3 zatiko biribilketa izaten da, 3. zatia 2 laukon izaten da, eroitzen kasuna adibidez, ez dakit, denak estruktura berdina izatea, eta hasiera hori trompetakin hastea, eta denak baukete kutsu hori, soziaden kasun, gero bestek, beste kutsua daukete bai noski. Abanerak ere, beste mota bateko abestiak dira, esan edo eta kaso, bazuk aipatzen duzun biribilketa horiek gehiago dira, kalean saltok ebiltzeko, baina abanerak beste poso bateko abestiak dira, baina beste arrakasta ere badaukate. Bai, abanerak, ez dakit zenbat diteun, baina nik uste geldik jotzeko gehienak abanerak diala, harinarin bat kenduta eta jotan bat kenduta, beste guztik abanerak dira, bai. Zu zeu, inauterietan ze agenda daukazu, ze lan agenda, zenbat txarangatan ikusiko zaitugu eta zenbat ekitalditan ikusiko zaitugu? Pixkanaka txarangak uzten hasi naiz. Bai, tamalez, astelena eta asteartea goiza, Donostia joan behar dut. Bai, baina, bueno, iganden libre, jai hartzen dut, ez dakit zertaz mozorrotuko naizen egia esan. Berandu zabiltza. Bueno, etxen erropak soberan badaude. Lau trapu eta kalera. Bai, lau trapu eta kalera. Eta astelenen pokatripakin atako naiz. Eta aste harten, arratsalden atako naiz Xantina Zabalekin. Bai, ni trompeta txiki bat, trompeta pocket oitako bat hartu, eta Xantik sin trabajoakin da horreituko ga. Hau noiz? Asteartitan, beti urtero itea. Eta gero asteartita gauen erikusiko zaitugu, aurtengo gitarroko argazkia bezala? Hori da, bai, botafumeiro astintzen horren denez, bai. Bueno, Jon Esnaola, eskerrik asko, bigarren kafera beste bizitago egiteagatik, argitu dizkiguzu, bekaren inguruak, inauterietako musikaren inguruko lehendabiziko zertzeladak ere bai, esan dakoa, garaia iritsiko da berriz ere inauterietako musikaren inguruan luz eta zabal aritzeko, zoriona bekarengatik, disfrutatu inauteriak eta ikusiko dugu elkar. Eskerrik asko. Ondo izan. Esker. Havana
Aizu gustura nago inauteri doinu hauekin, baina gauza bat ez dizuet esan. Gaurko gitaragoa aipatu dugunean, gauza bat azu zaigu. Zer? Zozketa baten irabazleak iragarri behar ditugula. Aritu gara azken asteetan Saharari kantari kontzertu handi horretarako sarrerak zozkatzen, 2 sarrera dauzkagu eta parte hartu du jendeak gure Instagram kontuaren bidez eta gaur kontatuko diegu nork irabazi duen. Galdetu diegu zergatik joan nahi duten kontzertu horretara. Eta egia esan eduki ditugu erantzunak mota guztietakoak, batzuk oso poetiko jarri dira esanez, Saharar herriarekin konexioa sentitzen dutela eta orduan kontzertu hortara joan nahi dutela. Eta beste batek idatzi dugu esanez, eske Olaia Intziarteren azken kontzerturako sarrerari gabe geratu nintzen eta nola Olaia Intziartek abesten duen kontzertu honetan joan nahi dut. Guri erantzun guztiak baliogarriak iruditzen zaizkigu, baina gaur saioaren amaiera aldera kontatuko dizuegu nork irabazi dituen 2 sarrera horiek. Baina iritsi zaizkigu goizeko 11ak eta azken ordua ezagutzera joan behar dugu Naiz irratiko estudiotara eta bertan dugu Itxaso Leon Kareaga. Egunon, Itxaso. Kaixo, egunon Goiuri, egunon entzule guztiei ere. Nafarroako parlamentuan egiten ari diren herri lanen lizitazioari buruzko ikerketa batzordeak Jose Manuel Entrekanales akziona taldeko presidentearen ez agertzea fiskaltzara bidaltzea erabaki du astearte honetan Vox ez beste alderdi guztien aldeko botoarekin. Aipatutako batzordeak birritan deitu du konpainia horretako presidentea lehena urtarrilaren 20an eta bertaratu etzenez berriro eskatu zioten agerraldia astelehen honetan 2 kasuetan akzionaren ordezkaritza bat joan zen haren ordez eta sozietateak hori justifikatu du esanez zitazioa sozietateari zuzentzen zaiola eta ez presidenteari bere izenean, baina argudio hori ez dator bat ganbararekin. Erabakia batzordearen barne bilera batean hartu da eta Irati Jimenez presidenteak komunikabidei helarazi die. Azaldu duenez ganberaren txosten juridiko batean oinarrituta hartu da. Txosten horretan jasotzen denez, zitazioa pertsona fisikoari dagokio eta ikerketa batzordeak edozein pertsonari deitzeko ahalmena du. Gai hori fiskaltzari helarazteko moduari dagokionez, presidenteak esan du zerbitzu juridikoek adostu ahala bidaliko dela eta fiskaltzak erabakiko duela. Eta beste kontu bat, greba baten berri ere izan dugu. Izan ere Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako eskola publikoetako jangeletan 3 greba egun deitu ditula otsailaren 24, 25 eta 26 enpresei negoziazioari berrekiteko eta langileekin dituzten zorrak ordaindu ditzan exigitzeko. Lakuako hezkuntza sailari ere dagokion erantzukizuna ardezala eskatu diote. Jasan ezina bihurtu den eta erantzunik eta konponbiderik gabe denboran luzatzen ari den egoera baten aurrean erabaki du sindikatuak mobilizazioetara jotzea. Alde batetik sindikatuak patronalari eskatzen dio berehala negoziatzera esertzeko eta langilei ordaintzeko adostuta dauden soldata igoerak hitzarmenean bertan jasotako eskubidea baita eta sistematikoki urratzen ari dena. Bestalde, Lakuako hezkuntza sailari galde egiten dio behingoz dagokion erantzukizuna
bere gain hartzeko eta negoziatzera esertzeko ratioak, funtzioak eta lanaldiak arautzen dituen araudia aldatzeko. Izan ere, araudi horrek ez die erantzuten ez ikastetxeen egungo errealitateari, ez zerbitzu publiko horri eusten dioten langileen benetako beharrei laben ustez. Eta tartetxonekin amaitzeko, informazio praktikoa ere berrituko dugu, aipatuko dugu errepideetan, bidelanak abiatu direla Gipuzkoa 6-1 errepideko 12. kilometroan Azpeitialdean eta Txandakako zirkulazioa dagoela ezarrita bertan. Gainera murrizketak dituzte 3 metro baino gehiagoko ibilgailuek. Besterik ez oraingoz, 12etan jarraituko dugu informazioa berritzen. Eskerrik asko Itxaso Leon, guk aurrera jarraituko dugu, eta oraindik ez dakigu zertazariko garen, baina nila urduri jarri naiz. Vive en Madrid pero no suele salir, que lo de anoche fue una excepción. Nos vimos en un pre y todo comenzó ahí. Bebiendo hablábamos de nada y a la vez de todo. Y nada más llegar al party nos besamos, pero me pidió que todo fuera escondida, que no debían enterarse sus amigas. Y yo no sé por qué, pero... Quevedo entzuten ari zarete, ze esan zigun gure kolaboratzaile berrienak Quevedo zuela gustuko, eta guk esan genion, Quevedo ez genuela jarriko. Orduan, Iñigok bat bani jarri zion, azkeneko etorri zenean, baina gaur pentsatu dut, ez dago Iñigo eta pixka bat goxatu nahi dut Julen Unanuez, nola beldurra ematen didan, hementxe ekartzen dituen eztabaida guztiek beldurra ematen didaten, esan dut, Quevedo jarriko diot, baina Aitanarekin, behintzat pixka bat, ez dakit, gustoko dudan beste musikari batekin uztartzeko. Mixona onduritu zait, ez hainbeste nahi guztia zaiten bezala, hain pixka erdibideko bat. Oida. Tremenda fantasía tuya sin parar. Si no te llamo no lo tomes personal. Mi cama sigue fría, ven a calentarme. Tranquilo, tú confía, nadie va a enterarse. Guardé con otro nombre tu tel. Nadie puede saber, nadie puede saber. Lo que esta noche hagamos los dos, nadie lo puede ver. Diré que no fuiste tú la que me besaba con inquietud. Mami, me tienes bellaco, pero ¿por qué tanto misterio? Con la nota no sé cómo tomarme tanto en serio. Yo sé que sí fuiste tú el que te volvió loco conmigo. En el coche vamos dándole vueltas a Gran Vía. Tú no duermes en tu casa, tú duermes en la mía. Esa gata es una yal, bichillar como Bad Boy. Pide lo que quieras, yo me encargo. Bueno, Julen Unanue. Egunon zemuz abetenak. Ondo eta zu? Ni, go asko kintzeiteko zuekin. Bai? Bi astez behin gutxi hitzait. Beti gogokin tortzen naiz. Gazte kontukin, beti bezala, eta horko maiz da gutxiko izango. Gaur nator pixka inspirauta, gaia pixka izangoa ligoteoa. Ezakit ohituta zaudetorekin, ezakit oksidauta zaudeten, baina bueno. Pixkat kontatuko dizuet, pasai zaitena. Duela aste batzu, bizpairu aste, igon argazki bat, nire neskakin zebai maite minuta nago. Bai, fasegaten... Breaking news. Berrian etzat. Breaking news. In love. Wow. Prentsa arroxa guentxertan dago nota jartzen. Baina, a ber, noiztik aspaldi danik, berria da, hau, ez? Eta izutori ontat itzaitea. Ja, sentitzen dugu. Zer, guguna ez, bostia, ingen komentara gutxi, eta bai, oso ondo, distantzia, urruti bizidea, orain ulertzen duten, horregatik aguantatzen zaitu. Bai, distantzia dagoelako tarteko, tardun errexagoa delako, bale. Fortazteka, Bai. Bueno, orduan, igonun argazki batekin, eta reakzio batzu jaso ditun, bat izan zan Inigona, bihotzeko emotikono hoi, jende asko posten ere gatikan, eta egon zan jarraitzaile bat komentatu zitela zehazki galdera batekin nola, esan ziten. Nola? Bai, eta nire bintzen, nola zer. Orduan esan barkatu, eta esan enten bi, eske nago arazo txikia pasatzen, ez detela lortzen ligatzea, eta nahiko nuke, zu laguntzea, zego neskatekin arraziatiko zu, de guztia. Tutorial eske, ari zen. Bai, pixkadun bo, nola,
Orduan nik esan nion, bida, ia esan ez dakit, eta analisi bat itebazu, galetzen ez nizehazki nola posible gaur egunez ligatzea, asko zerrexagoa bada garai baten baino. Errexagoa da, zuk ala uste dezo? Hoi uste nun, baina gero hasi nintzen pentsatzen pixkat, eta esan nun, igual sare soziala kalte pixka ditegute. Emateu errexagoa dala, baina nik ustet sozialki baita lehen, tabernetan edo gazte giro baten ligatza zala errexa, eta gaur egun pixkat atzeatu indegoi, gero daukaulako Instagramen, laikoi, ezta? Gero errexagoa ala, arpeia ez ezula jartzen, ez dala ingogorra gero ez behizu erantzuten, orduan jendea nik uste pixkat akomodatu indala. Eta guain nahi da, ikuste dugu, atatzeanen juergan edo lokesea, kosta ez zaiela pixkat, harremanen da jartzea, jendeakin nik uste hor dala gehien bat, adituzun natea, zure habilidade sozialak, eta bezura, ligatu. Orduan nik, idatzi nion, eta esan nion, nik alko nizun esan, alko nizun lagundu, baino arazo badao, zeit iruditzen horremeste arrisku aditutela jaso. Eta ni aste hartan bigarren kafea dute naiz, eta beste 3 aditukin egote naiz hitzeiten. Orduan, zeiritu zaizu, nik galdetze baiet beraiei nola ligatu, nola konkistatu pertsona bat, eta gero gaizketatze edo kalabazak emate baizkio, erro guztiatan erea, eta behintzat banatu ite dugu. Oso nahi zirratiaren errua izango litzake, zure lagun honek ligatzean ez badu lortzen bere helburua. Laguna guenik ez, ligatzen unen ja igual lagunak izango. Ados. Jarraitzaile. Orduan, gero baita analisi bat iten, pentsatu nun, ze badao zerbait esateko nola ligatu. Nik aldizut esan hau inola eta ligatu ingozu, nik uste ezetz. Ze kasu asko haude, bakoitzak gauza ezberdinak guztiak ezkio, orduan eukiko genuen tutorial bat eskuragarri deno ligatuko genuen. Eta nahi dut zueke baita... Balioko luke tutorial horrek denentzako? Ez ba. Ez, ni erabat hauz nago, ez. Eta ez denontzat, ez ligatu dazun pertsonakin, bakoitzak guztu ezberdinak dauzkate, eta guztiak ezkaio pertsonati xiagoa. Orduan, zuei baita galdetuko dizuet, ni hasiko naiz batekin, baina ez den nahi bakarrikan zuek esatea ligatzeko modu bat, baizik eta guendik interesgarriko egitena da, nola ez ligatu. Osea, uste terreixagoa jakitea bizitzan bezala, ez dizu esan askotan garrantzitsua nahi dezuna jakitea, nio guendikan garrantzitsua jakitea zer ez dezu nahi. Filosofiko total, me gusta esto. Orduan, nahi deta baita zuek, zeinitzea zer in edo zer ezin. Ze gustatzen gustatzea, eta ez bakarrikan ere jarraitzea entzuten da hola hau. Ez desango bere izena eta bere izena, anonimato eskauzetan esateko. Osando. Ez esateko, baizik eta nahi deto izatea. Zuei, ebaita, ze gustatzen zuen, ze ez, zu ezin dezuen, zuen bizitzan, ze funtzionatu zuen, ze ez. Eta ni hasiko naiz batekin, nik ustet. Ez dala, jarrepik esan dut, baina berriz esangoet, ez bakarrikan laika, aizik eta sare sozialetan zuoi bialtzea, gustatzen zaizun pertsonai, laikoi, mezu txikioi ez dezula ez ere esan nahi, bakarrik nahi dezu adierazi, gustatu ite jazu, eta gehoia pasatzea la patata caliente esatean bezala. Irutu zait ez da hola hor komunikazio bat, eta ligatzeko, irutu zait, de lo más tingira. Dure ez esatia zutoka jo. A ber, nik dena esaten hasita gu beste garai bateko gara. Esan nahi du, ni zuekin alderatuta, badago adine tarte koskor bat, dena esaten. Ez pentsa, Zea, zuk ligatzen zenun trolebusa hartu eta Donostiko salafiestaseta junda. Gure txokoan. Ez dakit, ez zara ba. Erdiaroan nola ligatzen. Esan nahi dudana da, guk sare sozialen kontu hau ez dugula zuek bezain, ez dakit nola esan, gertutik edo bizi izan duzuk, hasieran esan duzu, garai batean duela urte batzuk, taberna giroan, parranda giroan zen jendea ezagutzeko aukera gehiago, gaur egun akaso ez dakit, gehiago da sare sozialetan lehendabiziko interakzio hori dago, eta gero dator taberna batean, kalean ezagutzearen kontu hori, beraz, nire kasuan, ni sutsuak eta bidaltzekoa eta enaiz izan. Horla garbi izan da. Bai, baina zuretzako, zure garaien jota, ez dakigu, 1760 urtean. Lentsuago. Zure gatik ez duk esatez. Zuk zer, esango zen nion, nire jarraitzaiari entzuten dizegula oraintxe bertan, zer ez egin edo zer egin, erexago egite zaizuna. A ber, horrelakotan esaten da, zu zeu izan. Ez, ersaten da askotan, ez? Zu izan, zaren bezala izan. Hori oso zaila da. Beti funtzionatzen dure. Esango diotena da, ez izan flipatu bat. Txaron segundo bat. Uste dut, Julenen antigualeko joera hauek egin behar ditugula orekatu.
Eta behar Ez dugu... gara, nite zitzegitera etorri, Ez, baina behar dugula kontrapuntua jarriko dizu norbait. Xabi, torriko zara ligatzea zitze egitera? Xabi... Xabi, etorri! Esaten dena futbolean bezala merkado de invierno irekitzen da inauterietan. Bekaduna zeanen, pixat gehiago ikusi mazera, ez da, pixka... Xabi, venga, etorri, hemen mikroa prest daukazu, torri gukin. Bueno, ez du nahi, bale, ez dugu derrigortuko. Xabi zalanei jarraitzea, Xabi zalanei datzi zitela nola. Julen. Horretio entzuten zera. Nik hori ez izan flipatu bat. Gusta ez ait. Ez Juan haciendo hotel notas esaten dena. Gaur egun modan dago, Horregatik, horregatik. Nik gomendio hori emango, niri gomendio eskatu didazu, ez da berari emateko. Nik hori esango nioke. Gusta ez ait. Nik ustet, gustatzen zaiela flipatua izatea pertsona atzui, igual momentu bateako, igual dezu atraktibo puntu bat ikusi, baina gero egia luzera begira flipatua izatea, nik ustet kalte gehiago ekarriko dizizula, onura baino. Pertsona batekin zaudena ezagutzen ari zaren edoan berak zerbait esaten dut, bai, nik hori bai, eta hau ere bai. Eta zerbait esaten dut, nik bai, hori ere bai, beste ere bai, eta hori ekidin mesedez. Etorri zaizu pertsona burua. Etorri zaiz bat eta... Bai, nik bi gomendio dauzkat. Bi? Etorri zaizkit horrela bat batean burura, ligatzekoan zer ez egin. Biak zer ez egin dira. Biak zer ez egin dira, bai, oida, zer ez egin. Lehenengoa, eta hau oso argi dago, baino ematen du ez eta behin eta berriz errepikatu egin berdela, zakil argazkiak ez. Barkatu, nanue. Obiedade hoi... Ez da hain obiedade izango, ze gertatzen da, eta gertatzen da, eta niri gertatuz izan zait, eta nire lagunei gertatzen zaie, bapatean, Instagrameko mezuetan, hortxe daukazu irekitzen duzu mezua, eta ara, Wow, bai, egia gaina zakil baten argazki bat... Ez da politia, ez da? Nik ulertzen zakilak pertsona batzui gustatzea, baina zehazki hor... Horla, eta bapatean, bai. Ba, igual ez da horren politia. Hori, eta ez zet ezagutzen emakume bakar bat, emakume bakar bat, horrela eskatu gabe, zakil baten argazkia jaso, eta esango lukeena, ze interesgarria, geratuko gara kafe bat hartzeko. Ezatu nahi zure, ezatu nahi dut. Bai, ezagutu nahi dut. Zina, txiki hori. Orduan, oia, lehenengo gomendioa... Apuntau dena, mesez? Nire jarraitzaiak bai apuntatzeko, mesez? Apuntatu. Ta bigarren gomendioa eta hau batzuek egiten dute, ez pasa gehiegi irainekin, ze batzuk egiten dutena da, ni sartuko naiz zurekin, eta orduan zuk pixkat sentituko zara txikiagoa, eta horrela gero nik esaten dizkizudan gauza politei, ez dakit egongo zara rezeptiboago edo, ez dakit ondo azaltzen naizena, hau da. Nik ikusi izan dut teknikaren bat, nire lagunen bati, mutil batek idaztea, ez dakit, igo du story bat nire lagunak korrika egin duela gaur eta Strabako argazkia, eta orduan idazten dio, berez berarekin ligatu nahi duen mutil batek, esanez, gaur motel ibilizara, Eta orduan zu sentitzen zara, eta, ez zaude behobia egiteko moduan, Eta orduan, neskorik geroz eta txikiago sentitzen da, eta bapaten mutiak esaten dio. Nahi badezu, geratuko gara eta erakutsiko dizut, edo tip batzuk emango dizkizut, edo ni laguntzeko prest. Eta orduan, nolazuk neska hori sentiarazi duzun oso txiki, bagian neska hori sentitzen da dispuestogo zurekin, zure hitzekin ahulagoa da zure hitzekiko, eta orduan, ez zait gustatzen hori. Nik esan nahi dut, nahi gusta ez zaitela bazile puntu hori egotea, iruditzen zait interesgarri aldura izan, baino zentzu hortan bada pixkata egitea la de Mario Casas, egia ez zaitela gustatzen dira, ez da ulertzen dizut, pixka reziprokoa izatea. Nik esatea izute baita, zehargazki itxusia, ez denei gero besteak esatea, itxusia ditzaizu, ez, nahetena, zu bai itxusia, zo ditzeiteko. Eneko, zemuz ikustezea, como Cupido, zuk... Ni nahiko kaskarra gila esan. Kaskar.
Sentitzezea. Bueno, horregatik daukazu poligrafoa eskutan, aizera apuntatzen, hemen aipatzen ari garena. Zuzeritako bat, ez da, ni galdetzia zula. Bai, gainera ni izan itzen galdetu nizuna, bai. Hori da, ni izan iz, bai. Baina egia da, esaten ari garen hau, berriro errepikatuko dugu, dela pertsona bakoitzaren araberakoa. Hala, nik... Beste gauzatxo bat esango dugu, zure lagun ezagun edo... Eneko. Funtzionatzen baldin badio, hemen desandako zerbait egin, eta ligatzeko funtzionatzen baldin badio, Tolosan, Rondilla kaleko 15 zenbakian, pastel batzuk gustora hartuko ditugu, Hola, besterik gabe. Gustau zaizkite eman dituzuen, konsejo hiek ez da, baina dago bat, uste esan inbartzen dutela, eta bizkat aktitudea. Ez da, nire behintzat, nahiko nun bat ematek esatea, oso garrantzitsua ala, izatea txulito bat, sinistea txulito bat, ikustea txulito bat zela, izan gabe, barrutikan. Batzutan iritzez jende asko gutela beldur batekin, edo ezezkoan zain, gertatu daiteke, noski, baina jakin inbarro de baita ezezkoa jaten. O penkatze egunen azterketa bat, ez zite, negarra ite, baurrengon ikasi gehiago, baurrengon, beste metodo bat, ez da inoiz galtzen, edo irabazitea, edo ikasitea. Kalabaza jasotzea kirol nazionala da. Wow, filosofo. Ezezko gehiago jango duzue, esan duzunetik, izan gabe txulito izate hori. Baina ez pasara eta oso ez pasara esan nahi duzu izan ziteke pixka bat, eta gero, ez zaizu asko kostatzen txulito izatea. Baina inseguridadez jositako pertsona bat izan eta txulito izaten haste baldin bazara, hanka barruraino sartzeko arrisko galanta. Eta humiltasun faltsua ere ez zaigu gustatzen. Hori, badakizunean pertsona batek, oso ondo jotzen duela, gitarra, eta oso ondo egiten duela, oso ondo abesten duela, edo dantza super ondo egiten duela, eta bere lehenengo jarrera denean, zinik super gaizki abesten dut. Beste gauza bat da, askotan Inigorekin ere komentatu izan duguna ez, losintxa gaizki, norbaitek laudorio bat losintxa botatzen dizunean, ez gustatzea, jendeak zuri losintxak botatzea, edo zutaz ondo hitz egitea, hori inkomodo sentiaraztea, hori lotxatu egiten zara, hori normala da. Hori normala da, baina hori eta humiltasun faltsua, gauza ezberdina dira, Gauza esatea, izuk esatea, oso ondo kantatzen, oso gaizki kantatzet esatea ondo kantatzen zuen, beste gauza batek esatzen zuen, oso ondo kantatzen zu. Eta horren pixka bat inkomodo sentiaraztea, bueno. Baina nik bai sentuko dintzen batzutan esaten, saiatzen gaiten aldeuna, edakit, nahi gusta ez, humilda faltsu hori bai pixka. Ni gehiagizkoa, dakizunean oso argi dagoenean, faltsukeritan ari dala. Messi esatea fuelen hona dala, eta berak esatea toke batzuk. Zuri ez zizun amorrua ematen, zure gelan norbaitek esaten zuenean, ez dut ezer ikasi, ez dut gaindituko, eta gero 9,8 ateratzen zuenean, horrek ez zizun amorrua ematen. Baina hori da faltsu humildade bat, hori da gehiago txuleri bat. Toto izatea. Hori da. Ez ditut sartzen zaku igualen. Ados. Bueno, baina ari zinen esaten ezezkoa hartzea oso garrantzitsua dela baita ere. Bai, esaten zutena, zure bizitzan ezezko gehiago jasoko dituzu, bezko baino zure bizitzan gehiago galduko zu, irabazi baino, hoi, nahi behintzat nire kasun igual nina izemen galtzaio bakarra, baino bai, eta horregatiko mardu beti erne, eta adi, batzutan, gaziatuko zego gauza bat, eta saiatu ergana, ikusten, eta reflexionatzen, bida, zepa esan ditez, ze pasa, tal, eta ez, derrun batu argen asko gitu mezela. Beste gai batekin ator, dena... Hemen jaso dugu. Ekarpen bat. Hemen falta dena. Kontua da, falta da gaur hemen. Aditua falta zaigula. Ausenzio. Ausenzio, ze ona, Inigo Ausenzio. Ez dago Inigo Ausenzio baino entzuten ari da, eta esan du. Eta edozein gai atera eta 3 liburu gomendatzen dizkizuna, hori baino gehiago, irakurri behar dezu hau. Esaten dizuna. Hori, antza denez Inigori ez zaio gustatzen. Inigo da bestat erdiarokoa, no? El liburu komentatzen, Inigo ez erdiarokoa, ze behin irrati honetan Inigo aipatu zuen, teknika bat ligatzekoa, sare sozialen bidez, dala, norbaitek 3 su bidaltzen badizkizu, 3 zure storytara 3 aldiz reakzionatzen balin badu su batekin, hor zuk jamezua bidaltzen diozula. Eta horrela hasiera ematen zaiola, txispa piztu egiten dela hori, kontatuzun,
Ez da hola esaten doa. Ez da hola, horrela esan zuen. Ez dakit onuragarria, ez? Jendea ez da sua bialtzen denbora guztia. Inigo, bidali audio bat. Inigo... Bidali audio bat, eta... Eta argitu, eta Inigo baita esaneko nuke... Hiru argazki zaharrei like ematea, ez hiru story. Hau da, zu norbaiten Instagram kontuan sartu, eta hiru eduki zaharrei... 2010ko hamarkadan. 2010ko hamarkadan. Orduan hau ja gainditu dugu. Bale. Inigo egia da, interesgarria izango zala hemen gukinoteaz. Ari da, grabatzen. Baina, da alako nik usteet, gizon bat ligatzak orduan, segula bate gaizki eman. Ez. Nik usio bastante pajaro, no? Atzutan. Eta alde horretik Inigo interesgarria bialtzeko audio bat, eta... Hori da, Inigo, mesedez. Tutorialak egin barituzke, Beste batekin jungo naiz. Venga, bota. Beste gai batekin, baina bueno. Gaur egun, esan dena, sare sozialekin batea, daude aplikazioak Tinder bezalakok, nun hortik garen zuten zuen jendea, ez dakit fiabilidade hoi guztia ez zuen, ez dakit zuek eukiko zenuten erlazio bat, aplikazio baten lortutako erlazio bat, baina nik ustet, nik ezingo nula. Iruditzen zaitelako oso garrantzitsua pertsonak ez zutezunen nola ezagutu zaten hori. Nola ezagutu zinaten da? Like eman nion hiru argazkiri iraganekok eta ditzen ziten. Ni gehiago guztia ezkit historia horiek, hasiera hori nun kasualia ezagutu zatela, ez dakitze tal, ni pasa izaten bezala, egun baten eta esplikatuko. Potentzial hori ez eukitzea erlazio baten. Baina politia izan daiteke baita, bidean kontatuko dizut, nire lagun bat oso gertukoa. Nire lagun bat, no? La mítica. Nire lagun bat oso gertukoa, nire lagun honek 2 alaba dauzka, ezkonduta dago, eta oso pozik, eta urte batzuk elkarrekin, eta 2 alaba jaio dira harreman hortatik, eta Tinder bidez ezagutu ziren. Bai, ez dut esan nahi, ez dutela funtzionatzen. Esan etena da, xarma bat galtzeuela. Iritze zait, zu kontatzeko orduan, nola izan zan? Kasualidade izan zan, zebustu nik aldeuntan neon, eta behar min pasazan, bestela ez zan pasako, barkatu. Gezurra esan dezakezu. Asmatu egin dezakezu. Bai, zure bizitzak gezur bat izatea, goiori favorez. Ez, zuk badakizu egia dena ala ez, baina asmatu egin dezakezu. Irratietako gomendioa, gezurra esatea eta like ematea jendeai. Ez. Audio bat jaso dugu. Bidali du. Zuk uste duzu, ausartuko garela guk aurretik entzun gabe zuzenean irratian audio jartzera? Bai, ez da? Nimen bere gati nago. Nahi duzu, preskutxa egitea nahi duzu? Ez, entzun egin Igo, guapo. A ber, Goiuri, gaizkizia kontatzen. Instagramaren urte gazteenetan 2000ko hamarka da, 2010, hori gontzan momentu bat nun like ematea zure fidean argazki zaharrei hiru pan, lagun egin eta hurrengo orduetan zan gustatzen zait. Eta hori momentu batzutan ligatzeko estrategia oso zehatza eta argia zan. Gaur egun ikusi ez dela inbeste egiten. Bueno, hori. Zarkitu da geratu da gomendio hau. Inigo makina, eskerik asko aklaratzegatikan. Ausentzio, ni horrekin geratu naiz, Inigo ausentzio. Bai. Txatean, nik Grinderretik ezagutu nuen nire exa. Aha. Baitere. Exa. Bueno, aizu. Claro, ez du funtzionatu. Ez du zeiatu zean, indar bat ematen gauza batei. Aizu, bueno, baina harremanak batzutan... Ni Tinderen ezagutu nuen, ere trauma horrezia ematiazu. Bueno, nik nire bizitzako trauma ondina aurrez ezagutu nuen, Eta gero, Tinderretik eduki ditut harreman onak eta lagun onak ere. Tinderrei emati gozuela... Nik kasu honetan, epaileak banderatxo altxadu ni jokoz kanpo, nik horrelako aplikaziorik ez dut erabili. Eta nik mutilaguna daukat. Eta Tinderen ezagutu zen zuen mutilaguna? Nere mutilaguna ezagutu nuen, ez Tinderretik, bigarren kafeko entzulea zelako. Bale. Hemen historia badago. Baino gero, handik urte batzuetara, ze hasieran etzen egon, etzen unea, eta gero handik urte batzuetara berriro topo egin genuen aplikazio batean. Guapa hola kontatzea ze politia izan den bidea. Ingoa zen un Tinderretik ez den politia izan. Baina bigarren aldi hau, Tinderretik izan da. Beste guztat esan nahi dut, harridura ikurraren arpeia jarri dut, esan ez zunen Tinder daukazula, ez dituritzen gaizki jena Tinder daukana. Ez daukat orain, Orain harreman monogamo batean nagoa. Ez da itiritzen arazo bat, oso ondo iritzen jendea, aiteko nahi duna. Baina bai egia da, nahetela zehaztu herri txikitan, eukitzea sare sozialak ligatzeko dianak, iruditzen daitela bastante valiente.
Osea, hemen ezautzegea denok, eta Tinder kuskusatzeko jendeak alduen instalatu da ikusi, hau daukazu, eta hola, eta duten pentsatu, bida, Goiuri Tinder dauka. Eta zer? Eta zer, hoi da, baino, ja pixkate baita hor zaude, ezta? Jendean esanetan, batzu ezai gustatzen, ze temazoa. Baina... Imaginatzen dituzu herri txikietan, herriko kotila eta kuskusero guztiak Tinderra jetxita ea nor dagoen ikusteko. Hori gertatzen da, Hori gertatzen Hori gertatzen da. Nire nik ezkonduta dagoen bikote batek behin esan zidan, kontu faltsu bat egin zutela ikusteko herrian zein dabilen Tinderren eta zein ez. Baina ni... Baina honen kontra nago. Jende hori ze. Jende hori ze. Claro. Baina zeharazo, ikusi dut Tinderren eta zer? Eta nik ikusi zaitut, ezakit LinkedInen lan bila, eta zer. A ber, nahi gozatzu de normalizatuko beste gozatzu baino egia da herri txikitan dena kuskusero gehala, eta rabia madit honek, niko salatu itet, baina nik baita atzutan aplikatzet. Ikustetzen neska bat mutil batekin kaletikan, gero guten ez dagoen eta, honekin dago. Hori ba. Eta gone ez gustatzen, oitea beraiek. Eta batzuetan Tinderren ikusen zaituz eta beste batzuetan, ez dakit, ostegun gizen batean, taberna zulo baten, morreatzen... Gazte kontuk bai. Komuneko iskin baten. Nik nire lagun baten erabili izan dut kotilatzeko GG. Hori zaten dute. Mezu bat jaso dut. Kotilatzeko ez erabili. Aizu, erabili jendea ezagutzeko eta horretarako. Eta gero ikustezunen pertsona bat ezaguna, entzuten edan nahi, ikustezunen pertsona ezaguna, ze transmititzei zu horre, oza, zunez ikusi, abertzen dauka, bale, ikustezu, bila, moti honet indar dauka. Hore, eta gero zer. Oza, zer dator geho, idatzen goiot, parrengo dataz, analisi kritiko bat ingo unik hemen, orduan, zure kontaktuak bizirik jarraitzen du? Botatzen ari garen guztiekin oraindik ez dio buruak estanda egin, zure laguna? Eneko, zemos a ver. Ondo, bai, dena asimilatzen. Eneko, tio, nik uste zu ondo gozala pixkete baita, zure iritzea batea... Gara, Eneko, eske, ez diguzu ezer esan? Zeba, zuzea baita, igual, ezea zu, bale, ezea zu gidatzea zuna, baina aldezue ikuspuntu batzutan ados, ezakiz iritzen zaizu esaten nahi gan guztia... Bai, nik esan behar nuna, idez, karo, ni zizurkilboa naiz. Eta zizurgil nahiko, herri txikila da, eta zizurgien Tinder daukanak da oso markatua dagoen pertsona bat. Hori bai, ikusten dut, eta gainera zizurgil da oso herri kuskusero. Osa, nik ustet beste herri batzuekin alderatuta, ez dakiz pasatzen den gurean, baina gurean notiziak eta albiste berriak dira, zabaltzen dira, ikeragarri, eta orduan nik uste eragina askoz ere negatiboa dela. Baliteke. Herri txiki inferno handi izaten da, Nola izen hau, pertsona hori? Zuk zure bikotea etzen nuen ezagutu aplikazio baten bidez, hori argi geratu zaigu. Ni nire bikotea enun ezagutu aplikazioan, ez dut ezautu inor aplikazio bidez. Eta ligatzen duzu TikToketik? Jendeak idazten dizu, esan ez, agian zure jarraitzaiek ez dakite harremanduta zaudela eta ligatu nahi dute zukin, ze jarraitzaile asko dauzkazu. Dutxan egon nahi zenen beti pentsatu eta galetuko zetela elkarrizketa baten eta iritsia. Orduan, prestauta, no? A ber, gehiago ligatzean edo ez, nik neska daukat, orduan nik ez dut ligatzen gehiago ez gutxigo, ez dut ligatzen. Zer da ligatzea? Guaizue galdera otoko, zer da ligatzea? Zuk ligatu dezakezu, naiz eta harremanduta egon, ez dakit, jasotzen duzu feeling bat, interes bat jasotzen duzu norbaitengatik eta horrek esan nahi du ligatu egin duzula, ez? Bale, orduan, alde hortatikan, zuk igotze baituzu bideok, ez bakarri bideo baizik eta zu ezagun aite bazea, jende jo iriste bazea, jende asko ikustea guztien zean, batzu gustatuko dezu eta beste batzu ez. Orduan, ja eskaparate baten zaude, nun gehiago ligatuko zu. Gutxiko ligatzaia zaian eukan. Baina, esan nahi zutena, bai, jende gehiok ezautzeir, jende gehiok idazteir lehen baino, eta alde hortatik, jende gehiok piztu jo interesa, nire pertsonak, edo nire atraktibo bat horkituko ziaten, batzuk ezakizu, orduan, bai, gehiok ligatzet, baino egia da, dena diala pixkat, bai,
de baita ez zaitena gustatzen eta esan dena, un poco de likes, un poco de zuoiek, alde hortatikan, lehen mateziten like nere amak, eta batzutan nere arrebak, eta nena izan muixu bat, eta guain, bueno, jende gehiago ematezu like, bai, ez etena zautzen, argazkia ez dala oso politia, igual da informati bat, Beste aldera badaukat. Nik ustete bai, gehiago ligatzea ezaguna bazea, gehiago ligatuko zu, noski. Zuk edukia, ez dakit noiztik igotzen dituzun bideoak. Azu, hasi zinanen zure neskarekin, ja bideoak igotzen zen dituen sareetara. Bai. Galdera da, lotxa eman zizun esatea neskari ni eduki sortzailea naiz, edo kontrakoa, erabili zenun ligatzeko modu. Kien maja, oseak ez dezu pentsatzen, bea interesatu zala neregan, bideongatik. Osa, zuguzatu nik beha esan niola, bideok igotzen ditula eta beak ezekila. Ez, baina agian ezagutu zarete beste nolabait, beste nonbait, imaginatu, zugu esango ez dugu dena kontatuko, agian ezagutu zinaten supermerkatuan, eta momenturen batean elkarri, zuen sare sozialetako kontuak eskatu zenizkioten, eta orduan ikusi zuen berak ezakit, edo agian hasieratik zekien zu eduki sortzailea zarela Euskal Herriko Euskal eduki sortzaile onena zarela eta horregatik ligatu nahi zuen zurekin. Noa zen, supermerkatua gute zinela eta ze fruta... Piña buruz bera jarrita. Piña buruz bera jarri nun eta orduan itziten hasikinean. Ez, zer nola izan, nik elkarrizkatu nion kazetari bezala Gasteizeko festetan, eta... que txiko, mamajo. Izten egiten daula, eta zer agradablea, pixkat nik gaita lan itenena batzutan, gustatzen eskagatea, feeling bat, ez da izkera bat sortze, gustauteko. Gasteiztarra da? Gasteiztarra, euskeraz oso ondo hitz eiteu. Oso ondo bida, nire mutia guztela. Gasteizen gaztelera predominatzeu, baina bueno, eta orduan ez du, ketxeko mamajo, ikusiko eta erzin dan, eta nik, iten un lanatoki baten, jaiaken, eta niz deaten etiketatzen bideoietan, orduan behak ezekin zein nintzen. Eta behin bere herriko festetan, mutil batek esan zion, zuri elkarrizketako zizun, TikToken atatzen zait. Eta izun, nola? Nola? Zein da? Baina, karo, behak izan inorri ez ere esan, behak inorri ez ere esan, gusta ez zait, orduan zuen ikusi zuen, kuskusatu zuen, eta guain, nik botako temen, ja, lo top, segire eman ziten, nik segire baita eman nion, eta like bat eman nion. Osa, ni kritika... Wow, hemen sare sozialetatik ligatzea, eta, eta ez... Ni kritikatu dena, niko egin inun. Baina geregi da behak idatzen zitela, eta nik esan nion, guztu honen ziten zukin, ze ondo gauden, hitz egiten, eta ze guztu, eta ze ondo hitz egiten hasi gala, eta esan egiten, hitz egiten hasi gala, nik hitz egin dizut. Nik laik amaion, eta behak hitz egin ziten. Eta nik esan nion, zondo biok itzen deula, eta nik itzen dizut, eta behar nire eman ziten mezu bat, asko guztau zidetela, eta horrekin erabakin nula nire, behin ezkontuko dintzala, eta esan egiten, laik batekin ez dago zer egiten. Julen. Hola esan egiten, laik batekin. Nola izena du? Ez dago zer egiten, Mai. Mai, onena. Mai, diba. Por alusiones, gauza bat komentatu behar dizut. Bai. Nere sekzion azkereko aldi alkarrik zaitia zela, Inigo ez dalako. Inigo Asensiok jarri du, lehen da bizi jarri du. Durango kazokan ligatzea zer zan definitu genuen, interesa berdin ligatu, nik uste gehatu zala. Hori jarri du. Eta gero, Gasteiztarra da, baino euskeraz oso ondo iteu. Oizuk esan dezu. Oizuk esan dezu, Julen. Bastante gipuzkoano, jarri du Inigo. Bastante gipuzkoa zentrista. Nik esan detela. Unanue pakete. Gasteizek salbatuko gaitu. Eia, pena dala, kapitaletan... Alde ondo geratuta esan opa Gasteiz, oso euskalduna dala. Jende asko dago Gasteizen euskalduna dala, baino, bere lagunak dena gazera itziete zuten ebaita elkarzatu geunen, eta kasualidadez beak ez, bere gurasok beha zeingok dia. Hona hartzen dugu orduan iruzkina. Esan egizut haupa Gasteiz, ni pioa guztia ez zait, oso herri polit ja, jende askongoa herriko ja, baino asko zerrexagoa aurkitzea jendea euskaraz hitz egiteuna Donibane Garazin Gasteizen baino. Hoi da bizkan ere mezua. Orduan... Inigo oso. Eta idatzi digute, erabat ados, zenbat euskal bikote hasiko zien elkarrekin neskak aurrera pausua eman dutelako. Zelaik batekin... Gure entzuleak aztoratuta dauzkazu eta gauza bat. Inigo Asensio ere bai, Ligatu egin dezu, Denok ligatu duzu, Denok. Ze hemen txatean,
Gorkak idatzi du, zenbat guapo Jurirekin. Bai, Gorka, hemen guapoz inguratuta nago, gaur hemen emakume bakarra, baina bai, eta Kaixo, Gorka. nik jartzen du. Zer jarri du? Hala, igual nere bikotea bigarren kafean dago. Aizu, Gorka? Agian bai, Eneko Kaiado, Eneko hemen isilik zaudela esaten dute, Bueno, ez dakat gauza hondirik kontatzeko egia esan. Eneko, esan zu ze hain nahi zunatatze horren gonzueto edo zanen, pixat gustora gauteko. Lasai, ni... Gaur zein da zure pilpilan daun gai bat gustatzen zaizula itzaita? Ui. Horrekin nahi dut sakondu. Ni egia esan nahiko pertsona polivalentea naiz. Wow. Orduan, edozein gai eta ohitu naiteke. Gaur ez oso ondo, baino urrengoetan agian hobeto. Julen, que no vaya de flipado esan ezu. Ai, eta polivalente. Polivalentea naiz. Goiuri, goza jasona etzuk esan ezuna. Ui, bai, bota. Bueno, zuk esan ezuna ez txaten esan dutena. Neska askok ez duten aurrera pausoi emango guzti zadoz, esan duna. No ezen hau pertsona horrek? Junek idatzi du. June, magisima. Arrazi guztiokazu daude pertsona asko, eta oie baita nahet, pixkate baita jutea azten, esateguenak beti mutila izan behaguna neskai pixkatu kaina botatzion horietako esan ez dute. Dau esaldi bat, barkatu gezola esatea, uste zala, glóbulo no siga espermatozoide. Zer? Bai, esaldi bat, esateguena askotan, jende asko. Zeinek, esaten du hori. Ustezuna baino gehiago, nik bai zakillanakin flipatzen gatu nahizuk esan ezunen. Osea, de todo mundu hontan. Baino, dago baita, jende asko, neska asko esateguen, nik ez dut inoiz, aurrera pauso bat eman mutiakin, behak emateko, nahi ez gustatzen. Guazen pixka joera hori aldatzea. Genero eraikuntzatik sortutako aurre iritzi hauek gainditu egin behar ditugu, zuk eman dezakezu lehenengo pausoa, zuk eskadi ezaiokezu zure bikoteari mutil harreman heterosexualetan, mutilari ezkontzeko nahi balin badezu, ze hori ere bai ematen du ezin zarela ezkondu zure mutilak ez badizu eskatzen ezkontzeko. Eduki dezakezu harreman luzen bat ezkondu gabe, hori ere bai, hori ere hemen eraikitako beste mito horietako bada, baina bueno. Abizena baita, beste kontu bat. Umearen abizena, bai. Beti mutiana, ari garaia joaten beste... Bai, aguten... Beste lokatze batzuetara. Ari gatzetik ezkontzera. Ez. Bueno, eski ezkontzera lehen aipatu du, nanuek ezkondu egin nahi duela bere neskarekin. Eta errespetatu dezakezu zure mutilak ezkondu nahi izatea, hor ere genero arrakala gutxi aipatzen deguna. Hauek esan duen azkinean. Ja, ez da. Oizenek esan du? Inigo, atera, deskonektatu mesedez zuen wifi edo dena delakoa. Hashtag heteronormatibitatea, jarri. Inigo nik uste guain italiko gaueako artitula bizkat, notita bizkat hartula, ez da? Arkatza, boligrafoa... Agian kirolariren batekin ligatuko du Inigok, eta gero hemen sortuko dugu nazioarteko talde bat. Nik uste Inigo maite mintzeko gogokin daula. Bueno, Julen, ezakit zerbait geratu zegoen aipatzek, Nik uste, nik uste honekin ados, nire jarraitzaileak espero guain nahi mezua bialtzea eta esatea babida. Eskerik asko, ez dut ezer ikasi, eta azkeneko aldia zuri mezua bialiko izutera. Baina, esan dutena, nik uste analistik bat iteko, mesez, jakin galdu daitekela, irabazi daitekela bai. Gehiagotan galduko duzu bizitzan irabazi baino. Mezu hori nik uste deno egatu zegula, eta garrantzitsua ala jakitea galtzen, nik uste dela jakin behar dana, eta menezez aktitude pixkat. Bai nesekin, bai lanean, bai zure bizitzan, beti seiatu gauza gaituzun hobenak egiten, eta irrifare batekin. Dena esan da dago. Dena esan da dago. Eskerrik asko, Nanue. Ondo pasain jauteriak. Eskerrik asko, guapos. Up in the clouds, my jealous know what we found. Something so heavenly, higher than ecstasy. Whenever you're next to me, oh my, where was it blessed?
we're dead and buried on the edge of your knife, staying drunk on your vine. The angels up in the clouds are jealous knowing we found something so out of the ordinary. You got me kissing the ground, sanctuary. Trying to be with your touch, oh Lord, return me to dust. The angels up in the clouds are jealous knowing we found. Naiz irratia entzuten ari zara. Bilbo aldea, 92.2. Gasteiz eta Arabako lautada, 91.5. Donostialdea, 93.8. Gernika, 96.7. Leitza, 95.1. Bortziriak, 103.1. Urola, 91.8. Goierri, 102.2. Legazpi, 94.6. Naiz irratia. When you were here before, couldn't look you in the eye. You're just like an angel. Your skin makes me cry. You float like a Eta luzatu gara, ligatzearen eta ez ligatzearen kontu honekin, baino esan dizuegu gaur goizeko 10 musika girotik aritu nahi genuela, eta eneko aurrekoan aipatu zenizkigun, badaudela hainbat musikari, beraien abestiak ez zaizkienak gustatzen, edo badutela horrekalako harreman berezia beraien abestiekin, eta badaude gehiago. Bai. Aurrekoan 5 ekarri nituen, eta gaur beste 5 ekarri ditut. Bueno, 10 zerrenda osatu nuen, eta 2 zatitan egin dugu beste ere. Eta, lehenik eta behin, Creep abestiarekin hasiko geha, Radiohead taldearena. Egia esan, hau da segurazki taldeak gorrotu duen abesti famatuenetariko bat, historia hau nahiko ezaguna da. Eta, abesti hau izan zen, taldearen lehenengo singela eta lehenengo arrakasta. Baina, kontzertu askotan jotzari uko egin zioten. Adibidez, nik datu batzuk ekarri ditut. Bota. Eta, azkenengo jiran, 2025ko jiran, ez zuten jo, abestia. Eta, kontzertua kontatzen nahitu naiz, 1157 kontzertutatik, 415 aldiz jo due. Hau da, 135,87. Baina beraien abesti ezagunena da. Bai. Eta, 2008tik aurrera, 43 aldiz jo dute, 455 emanalditan. Hau da, 9,9,39 kontzertuetan. Uskeria bat. Bai. Abesti hau ja... Zure jita denean. Bai, mutxia, Eta zergatik gorrotatzen dute, entzuleak, abesti hau entzun zutenean, beraien lehenengo singela, lehenengo diskoa, esan zuten taldeak olako abestiak egiten jarraituko du, soinu hau izango du, baina Radioheadek zer nahi zuen, bere soinua zabaldu nahi zuen, eta ez zuen nola baite bere soinua gauza batera zentratu nahi. Berak gauza zabalagoak egin nahi zituen, eta nahi zuen musikan esperimentatu. Eta adibidez, taldekide batzuk egin dituzte deklarazio batzuk abestiaren inguruan, eta adibidez Johnny Greenwood, taldeko gitarristak esan zuen, behin eta berriz 4 minutu eta erdi berdinetan bizi ginela ematen zuen. Ze, beraien kontzertuetan, abesti hau jo ostean, audientziaren zati handi batek alde egiten zuen. Ezagunena entzun dut eta noa. Bai, eta horrek sortzen zuen amorru bat taldekideen artean. Eta ez ziren inoiz gustora geratzen abesti honekin. Eta adibidez, Tom York taldeko abeslariak 1987an kontzertu batean audientzia edo entzuleak Creep abestia eskatzen hasi ziren, eta berak mikrofonotik esan zuen, pikutara joan zaitezte nazkatuta gaude. Iruditzen zait pixkat, ulertzen dut, nekatu egiten zarela, eta abesti batek balin badauka asko zarrakastan diagoa bestek baino, amorru puntu bat sentitu dezakezula, baina
Zagit, entzuleekiko errespetu falta ere iruditzen zait neurri batean, ez? Pikutora joan zaitezten azkatuta gaude, ba, bueno. Ez jendeari gustatzen zaio zure abestia. Musikari askok nahiko lukete. Bai, hori da, hori esan nahi nuen. Musikari askok nahiko lukete horrelako arrakasta eduki beraien abesti batekin. Ze bitxia. Falsa modestia, pixkatu. Eta baita, aipatzekoa da, ze idatzi zuten My Iron Lang abestia, Kripek sortzen zien sentimenduaren harira. Ze esate zuen itota sentitzen zirela, ba, abesti hauk abestu behar zuten bakoitzean. Baina, azken finean, abesti hau zela baita, beraiei arnasa ematen ziena. Ze, karo, beraiek ekonomikoki, horrek, abesti horrek mantentzen zituen eta orduntzen, abesti honetan kontatzen da nola, itota gaude baino zuregatik hartu behar dugu arnasa. Eta, niri abesti hau esan nahiko politia iruditzen zait, kontzeptu hortan, sakontzen duelako. Radioheadekoen aberastasunak esan liteke kriptomoneda direla? Agur. Agur. Bueno, badaude gehiago, eta urrengoak ez nau bat ere harritueneko. Bai, nik uste urrengoak gainera entzuleak ere ja nazkatuta daudela. Hauxe da. Oasis, Wonderwall. Bai. Hemen gorrotoa dago baita ere. Bai, hemen ere gorrotoa dago, naiz eta hemen kontzertuetan abesten duten. Baina gorrotoa dago gainera, badakigu Oasisen bi anaien artean, Noel eta Liam Gallagherren artean, egon dirala milioika liskar, eta kasu honetan ados daude. Bat datoz, eta biak gorrotu dute abesti hau edo, sentitzen dute ez dela beraien abesti hobena. Adibidez, Liam Gallagherrek esan zuen 2008an beraien Dig Out Your Soul diskoaren promozioan, zuzeneko abestien zerrendan etzegoela Wonderwall. Eta horrek, ezin zuela abesti madarikatu hau jasan, eta beraz, argudiatzen zuen abestu behar zuen bakoitzan goragalea etortzen zitzaiola. Sos. Eta gainera esaten zuen, askotan, abesti hau zela beraiek handi egin zuen abestia, beraien exito handiena, eta esaten zuen adibidez estatu batuetara joaten zirenean, bazeudela batzuk esaten zirenetena, zuzera Wonderwall jauna? Eta Liam Gallagherrek esaten zuen, nik hau hipoitu egingo nuke momentu honetan. Gallaghertarrak ere izan dira pixka bat jende kuriosoa, baten esaten hasita, beraz, ez dakit, batenatan badago zera hori, ez, errepikatzen den kontu hori. Dirutza eman duten abestiak direla, eta horrek azkenean, ez dakit, esaten dena amodio gorroto harreman bat sortzen du abestiarekin, kasu honetan badirudi. Gorrototik gehiago duela, baina urtero, edo hilabetero abesti horrek ematen duen etekin ikusitakoan akaso amodiotik ere zerbait sentituko dute. Bai. Eta anaiak berriz esaten zuen, munduko edozein tokitara joan, eta jendeak esango ziola, zuzara Wonderwall abesten duena, zuk Wonderwall sortu zenuen. Eta berak esaten zuela, denak egotea hor, zuk Wonderwall, denbo guztian abesti honekin bueltaka egoteak, pixkat nazkatu egiten zuela, ze berak esaten zuen baita bereziki etzera berari asko gustatzen zaion abestia, ze berak sentitzen zuen abestia etzegoela bukatuta. Eta orduan, berak esaten zuen, aukera eukiko balu denboran atzera egiteko, beraien disko hortako singela aldatuko lukeela. Eta adibidez berak esaten dugu, beti Son My Say abestia jarriko lukeela single bezala, eta ez Wonderwall. Bueno, sentitzen dugu, ze ezin da denboran atzera egin, eta abesti honek bere izaera propioa hartu du, eta ezaguna da. Badaude gehiago? Bai. Bota. Urrengoa Bruno Marsena da. Ora. Eta abestiaren izena da The Lazy Song. Nik ere gorrotatzen dut abesti hau. Ez zait bat ere gustatzen. Like doing anything. Just wanna lay in my bed.
Hori entzuten dut nik nere buruan abesti hau entzuten dudan bakoitzen. Nya, ez zait bat ere gustatzen abesti hau. Eta aizu posten, Bruno bat zaitzaio gustatzen? Ez, berak behin adierazi zuen 2019an Ixa sarean, garai hortan Twitter izena zuen. Eta igo zuen txio bat, norbaitek Deleizi Son abestia gustatzen zaiola esaten duenean, eta igo zuen bere bideo bat, nolabaite burumakur eta ezezko egiten, nolabaite esaten, ze disgustoa abesti hori gustatzen zaizula. Oh, yes, I said it, I said it 'cause I can. Today I don't feel like doing anything. Bueno, begira, Bruno, ados nago zurekin. Hala ere, ikusten ari naiz hemen gidoian urrengoa, eta horrekin enago adoz. Bai, ni ere enago adoz, niri gustatzen zaita abesti hau, gainera. Eta da, Lorde abeslariaren Royals. I've never seen a diamond in the flesh. I cut my teeth on wedding rings in the movies, and I'm not proud of my address. In a torn up town, no postcode envy. Eta zer gertatzen zaio Lorderi abesti honekin? 2014an elkarrizketa batean esan zuen ulertzen zuela zergatikan abesti hau zela arrakastatsua, zergatik gustatzen zitzaion jendeari, baina berari ez zitzaiola bereziki gustatzen ze berak sentitzen zuen melodia zela pixkat nahiko melodia simplea. Eta berak esaten zuen etzekala ezer berezirik eta ez zuela ezer berezirik ekartzen. Eta baita esaten zuen letra ez zitzaiola nahiko ona iruditzen. Eta berak gaur egun letra hobeagoa idatz zezakela. Eta elukela letra hori idatziko. You can call me Queen Bee, and baby I'll let me live that fantasy. Eta baita esan zuen elkarrizketa horretan abestia erlikie bat dela, antzinako zerbait bezala geratu dela. Eta ondoren 2 urte beranduago 2016an esan zuen, gauzak okerrera egin zuen. Ui. Ze, hau, niri iruditu zait, zita oberenetako bat, abesti zerrenda honetan, artistek esan dutena, ezta? Eta berak esan zuen, abesti beldurgarria da. 2006ko Nokia baten deiotxa ematen du. Ez dira melodia honak, oso txarra da. But everybody's like crystal, Maybach, diamonds on your timepiece, jet planes, islands, tigers on a go. Nik ezakin nondik atera den Nokia batekin konparatzeko, alderatzeko... Gorroto asko izan behar diozu bestiari, Bai. Egia da, ondoren egin zuen diskoa oso desberdina zela, eta aldatu dela, eta gaztea dela, eta pentsatzen dut, orain egiten dituen abestiak ere agian 10 urte barru ez zaizkiola gustatuko, baina hori normala da, baina geratzen zaizkigu honeko 4 minutu. Azken abesti bat badaukagu, eta hau gainera nahiko berria. Bai, eta euskeraz. Ze kosta zait euskeraz abestiak bilatzea, Artistak, nolabite gorroto dituztenak. Agian, gehiago kostatzen zaigulako onartzea, zaizkigula gustatzen, baliteke. Kantatzera noazu bertso bat edo bi, eren egun jarriak gazte arruntari, Julen Xabier Iñakian bere domatxin, gauza ederra denik ez. Zer gertatzen zaie Chill Mafiatarrei gazte arruntaren koplak abestiarekin? Nik ustet Amodio Gorroto historio bat dela hau. Ze 2008 batean, Flaco Funkik esan zuen elkarrizketa batean, ari ziren hitz egiten, nola Euskal Herrian zegoen ordungo musika estiloa zela nahiko monotonoa, ska, rock, eta estilo hoietan mugitzen zela gehien bat eta ez zela ateratzen. Eta Flaco Funkik esan zuen orduan, berak ez zuela ulertzen nola jendea etzen nazkatzen, ze bera ja nazkatuta zegoela gazte arruntaren koplak abestiarekin. Ze kalera irtetzen zela eta denbo guzian hori entzuten zuela eta entzuten zuen bakoitzan bere buruari tiro bat eman nahi ziola. Oso! Egia da, nik pentsatzen dut esageratu egingo zuela momentuan, ze baita askotan esan du eskerrak abesti honi, ze orain nagoen tokian nago. Hori ere, askotan aipatu du. Eske hori da.
Bai, eta nik uste zerrendako ia abesti gehienekin... Kasu guztietan. Bai, kasu guztietan hori dela gertatu dena. Eta baita, esan zuen, 2024an, Bartzelonan, kontzertu batean, orain onaino ekarri gaituen abesti bat kantatuko dugu, baina agian botak egingo dut. Ez dakit, agian botak egingo dut, pentsatzen dut dela abestia zuelako. Eta, bueno, badaki gutxil mafia ere nahiko... Agian festa, karo, gehiagi edan da, eta agian izan ziteken, baina... Testu inguruak gehiago da hori, ez? Abestiaz gogaituta nago eta kaso botak egingo dut. Hori da. Azkenean familiakin badaukat tapego Semetatik badator semia batzuk nahiago... Abesti honekin egingo ditugu urrengo minutuak, eta agurtu egingo dugu saioa, bihar hemen izango gara, egunero bezala, goizeko 10:05, naiz irratian, eta orain bagoaz, prestaketa lanetara, mozorroak prestatzera, urrengo egunak antolatzera, ze badatu zinauteriak. Bihar zuekin egongo gara, entzule, musu, bero-bero bat. Igual mozorban abizaiatuko gara. Ez nahi migizton txarra baina zera raio, Fidel Castro izateko ez bainintzan jaio, estudioan egiten den makina bat saio, kuadrillaren onduan afaluden jaio, oraino era noa bihar arteaio, bihar arteaio, bihar arteaio, bihar arteaio. I love you, bitch. Oh my God. I ain't gonna never stop loving you, bitch. San bezala, gu bagoaz, baina hemen izango gaituzue bihar, naiz irratian, goizeko 10:05 zuekin bigarren kafea hartzeko prest. Bihar gurekin, elkarrizketa akustikoetan miruatarrak, miruenea aurkezten. Plazer bat izan da, bihar gehiago. Keep calm and bigarren kafea.